azkenean guretzako horrelako festival handi baten jotzea kristona izan da, ez? Esperientzia, ba, guretzako, gure lehenengo esperientzia izan da horrelako, ez dakit, tamainako festival batean. Hasieran bai urduri, baina bueno, gero ja martxa hartzea, ba, ez da horren zaila. Zatoz gauaren, zoko ilunetara. Bueno, egia da, ba, hori, banden leia irabazi eta hemen jotzeak, ba, nolabaiteko proiektzioa ematen diola taldeari. Oraingo etorkizun laburrean, disko berriarekin hasi behar gara, 17an, ia honetako 17an estudian sartzen gara, Kaki Arkarazorekin. Azazkel gara eta hau My Festibi da. Iepa, haupa zuek! Errepide honetan, asfaltoa.